Egi bat gaztetxe bat dio Euskal Herriko aldaji ezagunak. Ez baita beti haine jaza egoitza horren lortzea. Agian entzun dukezue urtahilean 2 gaztetxe auzigeletara iritsi zirela, hain zuzen gaztetxea galtzeko ahiskuan zirelako? Kinu eta guardetxea dira Igorre eta Donostiako gaztetxeak eta elkartasun jaialdia egitera doaz bihar Igorren. Bada, azter dezagun zer gertatu den. Puntua egin dezagun lehenik gaztetxean izaeraren inguruan. Joan den udan, behian, serie oso bat atera genuen gaztetxean funtzionamenduaz eta gaur egungo egoeraz. Borobiltzeko, atxikitzen alda gaztetxeek 20 bat urteko ibilbidea dutela orain. Garai hartako testu inguru politikoa gogorra zen eta plantan zegoen sistemari erresistentzia egiten zioten guneak ziren. Baita ere, gaztetxetatik sortu ziren fanzineak, irrati libreak, euskal jok erradikalaren mugimendua, mugimendu antimilitarista eta beste. Lehen bezala orain ere, autogestioan oinahitutakoak dira gaztetxeak. Eta, gaur egun ere, musika emanaldiekin ajeman zuzen eta ertsia dute. Kontzertu ez gainera, aktibitate edo gogoetak eramateko lekua ere badira, edo bestela ejanik gazteria politizatzeko lekua. Gazteria hori, hain zuzen, gazte asanbladatan antolatzen da, eta asanbladak etxea lortu nahian ibiltzen dira Euskal Herri osoan gaindi. Baina gehienetan, halakorik ez dute lortzen trabarik izan gabe bidean. Azken aldian, 2 gaztetxeren kasuak aipatu ditugu behin eta behiz. Kinu eta guardetxea gaztetxeenak, Bizkaiko Igorreko gaztetxea lehena eta Donostiako Alde Zaharrekoa bigarrena. Kinu gazte asanbladako kideek Igorre herriko eraikin batean atzeman zuten aterpe, bertako jabearekin tratu bat eginik. Baina ara, jabea hilondotik eraikina Sabadell bankuak bereganatu zuen eta bide judizialari ekin zion segidan. Orain, 6 urte dira epaiketa artean ibiltzen direla Kinu gaztetxeko kideak bankukoekin hitz egin ezinik. Urtahilaren 27 zuten 4. epaiketa deialdia, baina Sabadell bankuak ordezko abokatu bat izendatu zuen eta ark ez zuen bankuaren eta Kinu kulturelkartearen arteko hartu emanen behi. Orduan, epaiketa atzeratzea galdegin zuen Kinuko abokatu Joana Arteagak eta horrela epaileak bertan behera utzi zuen epaiketa 60 egunez. Zehazki, okupazioaren eta defentsaren ondorioz epaitzekoa dute Kinu kulturelkartea eta arrazoi berengatik epaitzekoak zituzten guardetxea gaztetxekoak ere egun berean. Donostiako guardetxea joan den urteko maiatzaren lehenean berreskuratu zuen Alde Zaharreko gazte asanbladak, eraikina 6 urtez utxik egon ondotik. Hori aintzin, autogestioan funtzionatu zuen guneak 10 bat urtez, 2019an herriko etxeak eraikina etxi zuen arte. Orduz geroztik, gazte asanbladak hainbat bilkura eta okupazio simboliko egin izan ditu, baina sekula deus lortu gabe. Maiatzaren lehenean lekua hartzea erabaki zuten arte. Orduan, hor ere, auzitara iritsi da afera, eta, kasualitatez edo ez, Kinukoen egun berean ukandute guardetxekoek ere epaiketa urtahilaren 27an. Auzia gertatu aintzin, kideek argiki adierazi nahi izan zuten, 6 urtez utxik egonden erainkin bat auzolanean konpondu eta bertan proiektu komunitario bat jartzea ez dela delitu bat. Bide beretik, Donostiako herriari galdetu diote horien proiektua errespetatzea. Azkenean, auzia iragantzen eta kideek zehaztu dutenez, etzen nahiko frogarik auzipetuak zigortzeko. Epaiketaren erabakia iritsi zaie geroztik eta absoluzioa lortu dute auzipetutako guardetxeako 2 kideek. Horrek ejan nahi du ere guardetxeak irekirik jarraituko duela. Haien ustez, ez da kasualitatea 2 epaiketak egun berean gertatu izana eta horregatik koalizio administratiboari aurre egiteko prozesu judiziala elkarrekin eramatea deliberatu zuten, horrela ere 2 kasuen oihartzunari indar handiagoa emateko eta jasaten duten kriminalizazioa elkarrekin salatzeko.
Hain zuzen, elkartasunerako egun handia izan zen urtahilaren 27koa, bai Durangoko auzitegiaren aitzinean Kinukoen alde, baita Donostiakoaren aitzinean ere Guardetxekoen alde. Egoeraz baliatu dira bi gaztetxeetako kideak, afera kolektibizatu eta sare bat eraiki nahian, haien ustez ezin delako bojoka hori individualki ulertu. Gaztetxe bakoitzeko kide banari behiak egin zien elkarrizketan, hain zuzen, gora salatu zuten urtahilaren 27koa ez dela Kinuren eta Guardetxearen kontrako epaiketa bakarrik, gaztetxeen kontrako erasoa baizik. Momentu berean gertatu delako bi gaztetxeen afera, Kinuk eta Guardetxeak elkarrekin sortu dute elkartasun dinamika. Desalojorik ez, erantzunik gabe deitu diote. Dinamika horren baitako ondoko egitasmoa biak iragatekoa da, Kinun berean igojen. Manifestazioa eginen dute lehenik 6etan eta sostengu gaualdia ondotik 9etatik goiti. Oroak, hilabeteak aitzina, mezu orokor baten inguruan murgildu dira asanbladetako kideak. Egiturazko krisi kapitalista bat gertatzen ari den honetan, lujak ustiatzen dituztenen edo baliabide publikoekin espekulatzen dutenen etxebizitzak okupatu eta kolektibizatzea ez da delitu bat. Eta, alaxe, erantzuna eman dute elkarrekin, baita Euskal Herri osoko gaztetxeen sostenguarekin ere, bi gaztetxe horien egoera ezpaita bakana, eta ala Bizkaian eta Gipuzkoan nola Araban, Nafarroan, Lapurdin, Nafarroa beherean eta Zuberoan, gazte asanblada franko ari baitira gaztetxea lortzeko bojokan. Alde horretatik, gaztetxe anitz ustuak izan dira azken urteetan. Aipa genitzake adibidez, Zornotzako Matrailu, Bilboko Etxarribi, Zestoako Txirbilenea, Mungiago ejota. Hala ere, Euskal Gazteria ez da inspiraziorik gabe gelditzen, eta Ipar Euskal Herrian bereziki ikusi ahal izan dira gaztetxe ibiltari gisa aritu diren zenbait asanblada, horien artean Azparneko Jatiolakoak, Zuberoako Pitxukoak edo Amikuzeko Aldakakoak. Olaxe bukatu zaigu hilabete honetako urubia. Joan gabe, oroitarazi behar da Baionako Zizpa gaztetxea egun hauetan ospatzen ari dela bere 10. urte urgena. Atzo hasi eta igandera arte ospatuko dute San Ispiritu auzoan iraganduten lehen 10. Kontuan harturik biak igojen emana dutela itzordu, Kinu eta Guardetxekoek elkartasun jaialdirako. Orain bai bukatu zaigu atala, orduan helduden hilabetean ematen dizuegu itzordu, anartean ongi izan.